eguzkiaren ama gabon gau, zu arditzen duzuna. Iguzu berriz gaboneroko, zu berriaren jarduna. Argi berrituz goza ezazu, begien gandu zurruna. Ikusmen berriz, ikus dezagun, berriz dakarzu neguna. Kaixo umeak, zelan zauzie? Aiene, azer urtea aurtengoa. Hau da hau, amaitzeko gogoa duguna. Eta horrela, aurtengo gauza txar guztiak atzean utzi eta hurrengo urteari itxaropenez begiratu. Baina ezin gara gogo gabetasunean murgildu. Egu berri garaia geratzen zaigu oraindik. Hots, ilusio eta magia garaia aurrentzat eta familia guztientzat. Bai, badaki gabonak desberdinak izango direla, ez orain arte izan ditugunak bezalakoak. Eta bai, ziur aurten Gabon gaueko afarian bideodei bidez konektatu beharko garela gure familiaren zati batekin. Baina badakizue, garrantzitsuena Gabona ospatu alizatea dela eta pantaila batean bada ere nahi ditugun pertsonekin egotea. Gure altxorrik preziatuena baitira. Baina saiatuko gara ondo pasatzen. Hori bai, ardura handiz. Oraindik egiteko asko dugula, ahaztu gabe gaixotu ez gaitezen. Beraz, egun hauetan ere zaindu egin behar dugu geure burua. Eta noski, lasai egon, oraintzero opari guztiekin etorriko dela. Bera magikoa baita. Eta ni, baita, berarekin egongo naz. Ondo partatu eta zaindu. Gaur gauean, zuen etxeetara joango gara opariak ustera. Musu handia! Kaixo lentzero Etiopian guztia da hauts beroke, ni ongi nago baina anaiak badauka zerbait zerrote. Azken aldian irribarrek ies egiten diote, sabela hasi-hasita dauka, azaloztu ez dulkolpe, sendagairen bat baldin bazenu, pozik emango nioke. Kaixo lentzero Rio Janeiron favelan bueltan betigu, 14 gazte gara futbola odolean dakarkigu. Guk baino behar gehiago duten aurrak daude badakigu, baina baloi bat sobran bazenu mesede egingo digu. Duela 3 urte ekarri zeniguna hautsi zaigu. Gabonak datozelata, jendearen tarrapaka, erosketa da nagusia bornua eta zarata. Erosketa da nagusia bornua eta zarata. Gabonak datozelata, zelofan paper de plata, naiz epeta naiz horretan kapritxorik ez da falta. Naiz epeta naiz horretan kapritxorik ez da falta. Txampo-txampanak botaka, itxura hala delata, letra ederrik helduko zaigu Gabonak pasata. Letra ederrik helduko zaigu Gabonak pasata. Gabonak zetoztelata, bota genuena falta, ez da erraza izango urtarrileko aldapa. Ez da erraza izango urtarrileko aldapa.
da tarrapata, gastatu dugu soldata, bukatu da tarrapata. Gabonen pozarren gatoz, pozik barruz eta kanpoz, zuei ere gabon poza opa gizuegu gogoz. Zuei ere gabon poza opa gizuegu gogoz. Zeru eta lur, berri eta dantz, bai dugu abiadura. Gizateria oso agaz bat, agurtzen zaitut natura. Olentzaro, zubilaro, zubilaro lentzaro. Mukurbila, joaten gara, Gaboneko zutara. Abenduaren 24 iluntze magiko bero, kaleak argi gorriz laranjaz dotoreak dira gero. Zoriontsu den familia bat segiko ote du gero, guzia oso polita baina egu berriro urtero. Gutxien behar den etxetatik pasatzen da olentzero, pasatzen da olentzero. Hotzak kanpoan eta zuederra barruan, handaku zator belaun baso zailen erdian, zutondo bete pozez baso zailen erdian. Giro bero argian, aldian beintan toka, noizean kata gozo diontxo ura entzun, ala dena glorian, ala dena glorian. Berriro egu berri argia gaineratuz, esperantza haulari berriro egu berri, zuzberkuntzara deituz harima etxiari. Egu berrion plentxa, aurten era ezberdinean topatuko garen arren, topatzeko aukera izango dugu. Gabonak ez dira bakarrik opariak, gure bihotzak irekitzeko giltzak dira. Bizitza altxora handiena bai da. Gabonak oroitzapenak, besarkadak eta agara ditiratzu nagusi diren momentu gozoak dira. Gabonak zuen bihotzaren koloreekin margotzen dira. Horregatik gure desio handiena hurrengo urterako amesgaizto hau bukatzea eta bakea, maitasuna eta elkartasuna berriro gurekin izan ditzagula da. Berriro elkarrekin egon gaitezela eta dena berreskuratu dezagula. Zorionak, egu berrion eta urte berrion. Argian aldian beintan toka, noizean kata gozo diontxo ura entzun, ala dena glorian, ala dena glorian. Konforme eta xalor, handago familia, guztizko harmonia, kanonsua nagusi deneko barrutian. Konforme eta xalor,